13. ikusmira publikatu dugu eta bertan Euskal Herriko egoera sozioekonomikoa aztertu dugu. Arazo sozioekonomikoak egoera isolatuak ez dira eta azken azterketetan esan dugun bezala krisi bat bestearen atzetik kateatzen ari gera. Eta egoera krisiak gainditutzat eman arren ez da lehengora bueltatzen. Egoera berri horrek sortu dituen baldintza horiek ordenamendu juridikoan instalatuak gelditzen dira. Ondorioak herritar guztiok pairatzen ditugu, baino bereziki egoera zaurgarrian daudenak. Era berean ikusten ari geana da egoera zaurgarrian gero eta herritar gehiago daudela. Eguneroko bizitzari aurre egiten, baino inungo heldulekurik gabe. Datuetan oinarrituriko azterketari dagokionean, lau ondorio nagusi nabarmenduko ditugu gaurkoan. Lehenengoa litzateke, ehun ekonomikoa ahultzeko joera nabarmena dela, industria sektorea gainberan eta zerbitzuetan oinarrituriko ekonomia bat indartzen ari den bitartean. Bigarrena litzateke hartzen ari diren erabaki politikoek ez dutela estrukturalak diren arazoak konpontzen. Espainiar estatuko lan erreforma indarrean sartu zenetik urtebete baino gehiago pasaden honetan, ondorioztatzen duguna da lan merkatuan zegoen arazo estrukturala konpontzeko ez dela gai eta behin-behinekotasunak bera egin badua ere, ez egonkortasuna, prekarietatea, langabeziak eta estrukturalak diren lan merkatuko arazoak mantentzen direla. Ondorio nagusia bada Euskal Herrian indarrean dagoen politika fiskala enpresen irabaziak babesten dituela. Euskal Herrian aberastasuna sortzen da. Baino ez dugu politika fiskal progresibo bat eta gehien duenari gehiago zergapetzeko politikarik gero jasotzen den diru hori gizartean, jendartean edo zerbitzu publikoetan rebertitzeko gai izango dena. Bakarrik esan, presio fiskala, Ego Euskal Herrian dugun presio fiskala, Irlanda eta Suitzaren parekoa dela. Eta azkeneko ondorio gisa, laugarren ondorio gisa, esango genuke, Euskal Herriko ekoizpen eta kontsumo ereduak eragin negatibo eta eustezinak dituela. Horretarako, Eusko Jaurlaritza eta Nafar Gobernuak publiko egiten dituzten inventarioak aztertu ditugu, eta berotegi efektuko gasen isurketak garraio, energia eta industriatik eratortzen dira gehien bat, eta azken 30 urtetan ez dute isurketen kantitatea apenas gutxitu. Beraz, bidea badago egiteko. Gaur hemen bota ditugun ondorioetan sakontzeko gogoa dakanak, txostena berosotasunean aurkitu ahal izango du iparregoa.eus webunean eta lab sindikatuaren edozein egoitzetan atea joz gero eskuragarri ere izango duzue.